Goizeko ordu bata eta 57 minutu, Laso eta Albizu dira finalista. Haze partida ikusi dugun Logroñoko Adarraga pilotalekuan, 22 eta 21 irabazi diete Lasok eta Albizuk Elordi eta Zabaletari, norgehiagoka zirraragarri baten ostean. Denetik izan du norgehiagokak, tanto bikainak, galdutakoak, emozioa, polemika, denetik norgehiagoka osoa izan da, haze arratsaldea igaro dutena Logroñoko Adarragara bertaratu direnek eta baita telebistaz ikusi dutenek ere, norgehiagoka bikaina, goitik beherakoa izan baita. Gogora ezagun batetik Elordik eta Zabaletak joan den asteburuan Jaka eta Iztuetari irabazi egin zietela Donostiako Atano 3. pilotalekuan, eta aldiz Lasok eta Albizuk galdu egin zuten Altuna eta Ezkurdiaren aurka, eta horren ondorioz Amezketako aurrelaria eta Arbizuko aurrelaria txapelketa honetan atzelari aritu dena finalera sailkatu ziren zuzenean. Horregatik gaurko norgehiagoka Logroñoko Adarragakoa erabat erabakigarria zen. Hor ez zuen inor kutsa egiterik, kutsa egiten zuenak txapelketari agur esango zion, eta besteak berriz sari preziatu hori hemendik 15 egunera Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan egoteko saria zuen jokoan. Norgehiagokan hobeto sartu dira Elordi eta Zabaleta, eta Jonander Albizurekin zalantzak bazeuden, aurreko astean Gasteizko hogeita pilotalekuan eskuetatik, batez ere eskuin esku horretatik oso larri amaitu zuen. Horrek ere noski izan zuen eragina norgehiagokaren garapenean, eta sekula ez da positiboa izaten norgehiagoka astean, norgehiagoka hasieran ez atzetik joatea. Hala ere ikusten zen, eskuin horrekin kolpea ongi tiratzen ziola, pilota ongi arrotu du Ataungo atzelariak, eta alde horretatik behintzat bazirudien arazo handirik edo ez zuela izango, ezta. Hala ere berehala berdindu dira gauzak, Unai Laso berehala hasi baita jokoan sartzen, norgehiagoka bikaina jokatu dute, bi aurrelariek, Aitor Elordik batez ere lehenengo zatian sekulako erakustaldia eman du, oso bizi mugitu du pilota, sakeak modu ezberdinetakoak eginez, eta Unai Laso fresko, sotamanoz zuloak irekitzen, ezkerra irez ere bizi, sakearekin ere ongi, eta lehen zatian 12 eta 9 iritsi dira aurretik, Elordi eta Zabaleta, Jose Javier batez ere oso ongi ikusi dugu, esperientzia handiko 4 pilotari dira, batez ere bi atzelariak, egungo veteranoenetakoak, eta erakutsi dute, urteak daramatzatela bertan, halako gisa horretako norgehiagoka asko jokatuak dituztela, eta gaurkoan hori demostratu dute kantxan. Tentsio ikeragarria egon da norgehiagoka osoan zehar, eta 12 eta 9 horretatik aurrera gero ongi kantxaratu dira Laso eta Albizu. Unai gehiago asmatzen hasi da, bigarren zatian ikusi du behar bada gehiago ere arriskatu beharra zeukala, eta Jonanderrek hasiera horretan galdu ditu pare bat pilota, aipatu dugu 4 eta 1 horretan, baina gero kolpea garbi tira dio eta apenas galdu du pilotarik, eta hori ere funtsezkoa izan da bikote urdinarentzat markagailuan hurbil izateko. Hala ere 18 eta 15 iritsi dira bigarren zatian aurretik, Elordi eta Zabaleta, eta hor gainera Jonander berriro ere okertzen hasi da, pare bat 3 pilota galdu ditu, eta bazirudien, nik uste pilota munduan, mundu guztiak, jarraitzaile guztiek zerbaitetan bat egiten badute, hori Jonander Albizuk txapel bat merezi duela
dela, ez? Ez dugu esango, pilotak ez baitio inori ezer zor, baina Jon Ander Albizuk egin duen ibilbideagatik, izan den atzelariagatik, goi mailan daramatzan urteengatik, txapel bat merezi duela, hori ukaezina da, eta bazirudien 18 eta 15 horretan norgehiagokaren testu inguruan nola jarri den ikusita behintzat, hori aurtengoan ere etzela izango, eta jada 35 urte baditu Jon Anderrek, eta berriro ere utzetik hasi behar izatea hurrengo txapelketan hori lortu ahal izateko gaur kalean geratuta kolpe gogorra, oso gogorra zatekeen, baina tinko eutsi diote, 21 eta 18 joan dira, eta hortikan aurrerako tanto guztiak tensio handikoak izan dira. Pilotakada bakoitza erio batean eman dute, Lasok ikusi du, nik uste Unaik ikusi duela, jada jokoan beste presentzia bat eduki beharra zeukala, erabat berak atera behar zituela babak heltzetik, eta nortasun hori eduki du. Gaurkoan nik uste Unai Lasok izarrek momentu kritikoak izaten dituzte, gaurkoa bereziki une kritikoa zen Laso eta Albizurentzat, txapelketa osoan zehar jaun eta jabe izan dira, soilik 2 partida zituzten galduak txapelketa osoan, lehen fasean bat eta finalerdietan aurreko astekoa, eta halako ibilbidea eraman ostean gaurko norgehiagoka galtzea krudela zatekeen, ostiralean Dario eta Lozari ere gertatu zitzaien hori, eta Unaik hori ikusi du eta bere izar sen hori atera du. Eta pilotariak izar sena ateratzen duenean, erakusten duenetan izar badela, ez baita soilik kantxan erakustaldia ematea, baizik eta jakitea noiz nola sartu behar duen pilotakada bakoitzera desberdintasuna markatzeko, eta hori gaurkoan lortu du Unai Lasok. 20 eta 21 une horretan polemika iritsi da, eta nik uste hurrengo egunetan soka luzea ekarri dezakeen polemika izango dela hori, izan ere epailearen baimenik gabe, hor medikuaren oniritzia behar izaten da, badakizue, medikuak esan behar du pilotariari galdera batzuk egin, eta apur bat mina duen leku hori ukitu ostean, ea aldageletarako bidea hartu behar duen ala ez, eta hori epaileari helarazi behar dio medikuak, medikurik ez da agertu, hor, Unai Laso badirudi bere kabuz joan dela aldageletara, bapatean aurreko epaileak hori ikusi du, eta bere atzetik haserre joan da, normala den bezala, epailea haserretzea, eta hori normalean zer izaten da, tanto bat gutxiago, bestearentzat. Ez dute zorrotz aplikatu epaileek, baina gerora, azkenerako norgehiagoka hor esan dugu, 20 eta 21, azkenerako 22 eta 21 amaitu da, esan dugun bezala, eta guazen orain Aitor Elordik ondoren egin dituen adierazpenei buruz hitz egitera. Izan ere, berak esan du, araudiaren arabera Zabaleta eta biak egon beharko luketela finalean, hori ez da guztiz horrela, azken finean, tanto bat gutxiago kenduko zieken Laso eta Albizuri, baina Elordik eta Zabaletak ez zuketen 22 hori egina edukiko. Normala da, kolpe gogorra izan da Elordi eta Zabaletarentzat,
kolpe oso gogorra izan da, inolako zalantzari gabe, azkenean 21 eta 18 irabazten joan, eta finalak ihes egitea 22 eta 21 galduta ez da noski inoren gustokoa, baina ez nator bat Lordik egin dituen adierazpen horiekin, bai etor naiteke bat hori zerara aplikatu izan balu, hau da, 19 eta 21 are malkar handiagoa ikusiko zuten Lasok eta Albizuk partida berdindu eta 22 eta 21 irabazteko aukera hori edukitzeko, baina ez da alakori gertatu, kontua kontu 22 eta 21 amaitu da norgehiagoka, eta Lasok eta Albizuk egin duten txapelketa eta txapelketan egin duten ibilbidea ikusita, merezimendu osoz jokatuko dute finala. Berandu da, ahalik eta analisi sakonena egiten saiatu naiz, ordu 2 eta 8 jada, berandu da, eta Lasok eta Albizuk aipatu moduan merezimendu osoz jokatuko dute finala, eta gaur 15 honen bestez, Altuna eta Ezkurdia izango dira Laso eta Albizuren aurka Iruñako Nafarroa Arena pilotalekuan. Aste honetan zehar badira beste jaialdi batzuk, esate baterako ostegunean Beñat APC etxeak egingo du debuta Tolosako Beotibar pilotalekuan San Jose egunez, ostiralean uste dut ez dela jaialdirik, larun batean B-serieko binakako finala izango da, ostiralean izango duzue atarikoa eta pronostikoa, larun batean finalaren analisia, eta igandean buruz buruko 2 norgehiagoka jokatuko dira, 2 aurre kanporak eta Zumarragan, bata B-seriekoa, Rekaldek eta Apezetxea debutatu berria jokatuko dute, bestea berriz Bakaikoak eta Senarrek lehen mailakoari dagokionez, eta norgehiagoka horiek guztien atarikoa, pronostikoa, analisiak pilotak ez duetenik, eta gaurko norgehiagokaren ostean gainera pilota telebista aurrean zein pilotalekuan pilota ikusten jartzeko gogoak sartzen zaizkio bat inolako zalantzarik gabe. Gogoratu beraz, Lasok eta Albizuk 22, Elordik eta Zabaletako 21, Laso eta Albizu finalean izango dira.